Eta zu eskolara noz hasi zinen, zenbat urtegaz? Bueno, orduko denporetan esan erraza, eskola sartzea. Nire gurasoak guraben ni erlikezo eskola sartzea. Orden, 9 urtegaz sartu nintzen La Cruz, zean da, Erronda kalean ikastetxe bat egoan, monjena, Ijar de la Cruz. Eta nire arreba bigarren, arrebagaz batera sartu ginen. Eta nego nintzen urte bat, ze ja nagusiago ziren eskola horretan jarretzen, bakarren neskak, mutilak kanpora. Eta orduen plazagarria joan nintzen maristen ikastetxera.